Lanuzte partzialak hasi berri dituzte antibiotikoen araudi berriaren aurka egiteko. Sendagaien preskripzio, banaketa eta erabilera murriztu diete eta horrek animalien osasun arriskuan jar dezakela uste dute. Konzentrazio horietako bat, Oiane Malkorra, Bilbon hasi da oraintxe. Oraintxe hasi berri da albaitarien protesta eta elkarretaratzea. Euren hitza, albaitarien hitza aintzat hartzen ez duela, lege horrek aintzat hartzen ez duela salatzeko gurekin dira albaitari batzuk. Zuei egunerokoan nola ari zaizue eragiten arau hori? Bueno, oraingoen Espainiako gobernuak esaten diguna da gure irizpide zientifikoak ez dauela ezertarako balio, prospektuan agertzen dena besterik ezin dugula jarraitu eta hori atzerapen bat da, azken finean prospektuak aspaldi egindako zer da eta egindako ikerketa guztiak ezin ditugu egunean jarri. Hori ikusi dugu azkenien medikazioek badakigu dosi konkretu batean ez dutela funtzionetan, prospektuan agertzen diren dosi guztiak ez dauzela eguneratuak eta horrekin lortzen duguna da gure animaliak ez sendatzie. Gaur hemen bezalaxe protestak asko izango dira. Zer da bereziki eta albaitarinen aldatzea nahi duzuena? Batez ere esan dutzu dana, gure irizpide zientifikoa kontutan eduki behar dela eta dekretu hau egiteko ez dute kontutan eduki eta ez da kontutan hartzen. Eta Europan baino beste zenbait herrialdetan baino are zorrotzagoa dela dekretu hori ere esan duzu, ezta? Bai, hemen Espainiak egin dauena izan da, Europak egindako dekretu askoz ere zorrotzagoa egin eta horrekin batera sanzio oso gogorrak jarri eta orduan eskuz lotute gabiz. Ezin dugu gure erara lan egin ezin dugu. 10-etatik 12 bitartean egingo duzu elkarretaratzea hemen. Hori da, 10-etatik 12 hemen gauz eta beste hiriburu guztietan ere gure lankideak dauz. Mila esker, ikusten duzu hauxe da argazkia eta euren salaketa hemen Bilbon. Momentuz gainera Espainiako gobernuaren aldetik erantzunik ez daukan salaketa, Oiane Malkorra eskerrik asko segituan goazte bueltan zuregan. 10 eta 14 minutu ekimen oso interes